Bueno, lagunak, ikusiko duzuen moduan lehen agertu den munstroa Deep Risingeko eta hau antzeko dasun handia daukate. Baina ezberdintasuna da hau lagarro izan beharrean bianketan ere ibiltzen da eta karibitz da. Bien anteko berdintasun izango litzateke biak ere itxasoaren sakontasun urrunean dagoela, beraz munstro hauek akabetzea ez da oso erreza. Eta da aktualizazio berriaren munstru berria elfo ilunentzat bereziki sortutakoa. Ikusten duzuen moduan buru ditu, hau izango litzateke printzipala eta besteak tentakuluen modukoak. Eta horretaz aparte badauke hemen izatz arriskutsu bat, min asko egiten duena bere etsaiari eta orduan munstro hau munstro handien kontra, etxe handien kontra bonifikazioa dauka, beldurra sartzen du eta eskamadun azala dauka. Armadura nahikotxa dauka munstro izateko, liderazgo altua, ez da oso indartsua, eskuz esku oso gogorra da eta pozoia sartzen du, gainera 10 segundotan defentsaian ez da bere gauzarik onena, min asko egiten du, handien kontra bonifikazioa eta penetrazio indarra dauka, eta kargan ez dago bat ere txarto munstro bat izateko. Horretaz aparte, proiektilei erresistentzia 1,35koa izango litzateke kasu honetan, setioetan erabiltzeko oso eraginkorra da, batez ere ateen kontra eta bar, beldurra sortzen du, beldur gehiago sortzen du, eta sakontasuneteko garrazia 30 metrotan etxaialen liderazgoa geizten du 8 pututan. 4.609 puntu bizitza dauka. Hau izan da bideo bat apur bat bere zetasunak gainetik azalduta eta bar, eta hurrengo bideoan gehiago.